Izanok eta nirekin un formulak endute, ez dago lan garantia handirik. Hortik kanpora ez dago garantia handirik. Ez dago hilako bestelako formularik. Lan eta lan eki da. Baina, beti pentsabi duzuen, bizik ez da den nahi, ez da gela zeinik. Guk zein genke eragin nahi horretan. Baina, beti erabakiko du berak. Hori da, landu lehikena komunikazio teknikakin. Teknika nagusina asertibitatea da. Horre guztutxo barneratzen da bezala, bale? Hori da entrenako duguna gero. Asertibitatea ez da exigentzia bat. Bakarrik da planteatzea zer nahi dugun. Modu egoki baten, hori bai, beste erantzune alik eta zabalena izen daizen, eta behintzet, birplanteatu dituzan beren enfoke batzuk eta ikuspegi batzuk. Baina nik helburu da nik planteatzea benetan nahi dudana alik eta modu eraginkorrenean. Eta gero berak eratuko dau erantzuna irutzen nire nahi horri edoz. Hor arte heltzen gara, hori oso argi egin dugu. Hori coaching prozesuetan oso ondo ikustena. Gogoratzen da beti pertsona batek eskatzez dela coaching prozesu baten beren txajearen izaera aldatzi. Beste pertsona hori berretan dagoen artean arreta guztiz entzuteko eta ez azteko beren barne elkarrizketa horretan honek hau dino, honek gaitik, seguro gureko dabela, ez dakizer. Ez zartzeko horretan barne elkarrizketa dekoguna be lortzi. Horretarako, klaro, jakinen bide, beste zer nahi dagoen. Nire izan duzuen ezen gauza batzuk azpimarratziarren. Gaia negoziagarria izan behar da. Hori argi duki. Hori erabakitxe badao, ez galduko enporarik. Hori informazio diukin bidago, lortuen bidago.